Ongi etorri Gutun Zuria Bilbao letren nazioarteko jaialdira. Jarraian, soinu berridazketa izeneko topaketa izango da. Iban Zaldua eta Miren Arbaitza musikarien eskutik. Bienvenidas y bienvenidos a Gutun Zuria Bilbao, Festival Internacional de las Letras. A continuación tendrá lugar el encuentro La reescritura sonora entre el escritor Iban Zaldua y la música Miren Arbaitza. Welcome to Gutun Zuria Bilbao, International Literature Festival. Now we present the encounter Sound Rewriting between the writer Iban Zaldua and the musician Miren Arbaitza. Eskiak zabaldu eta bere ala goizer asko dira, ala diotenak ez dut ezkutatzen, beren zoriona nahi duten guztia eskura dut eta bai zoragarria. Bai, oberik ez da. Bai, zoragarria. Bai, oberik ez da. Haien ametxetan azaldu den ura iratzarri eta ordute alboan lehioa ireki, da itxaso barea begi bistan dute urdin eta ederra. Zoragarria. Oberik ez da. Bai, zoragarria. Bai, oberik ez da. Ezin uka nire inbidia, nork ez luke izan nahi horrela, pozik beti ase betea, alakorik baote ordea. Bai, zoragarria. Bai, oberik ez da. Bai, zoragarria.
Festivalean. Hiri autobusean bikain doaz, aire egokitua duelako, baina argi dago beroa egingo duela arratsalde honetan. Paulek berriro begiratu du poltsan badaezpada, ea eguzkitik babesteko krema daraman, eta hori ikusten du, Garnier de Lial Niños 50+. Lehen ere begiratu du etxetik atera direnean, baina ezin du saihestu. Etxeko gasa itzali duela konprobatzera itzultzen diren hoietakoa da Paul. Eta hori egin ondoren, berriz itzuli behar duetenetakoa atzera, ea atea giltza zitsi duen ikustera. Beti topatzen ditu gauza biak ondo, baina hala ere egiten du aldiro. Zenbat denbora aurreztuko lukeen halakoetan, pentsamenduaren indarsoiaz edo Star Trekeko Enterprise ontziko telegarraio makina bezalako batekin, etxera instantean itzuli ahal izango balitz, ia ziur egin duen hori konprobatzera. Ideia ona da Debaldeko autobusena, ezta? Esan dio halako batean parean daukan aiorari. Joan den urteko festivalera ere honela joan zinen? Ez dut gogoan kontatu zenidanik. Bai, oso erosoa da. Eta bueltan ere gauean oso ondo funtzionatzen du. Autobus mordoa ipintzen dute, apenas eratzen da errenkadarik. Hala izan zen, joan den urtean behintzat eta baita atzo ere. Ez BBK Liben bezala, hor sekulako buxadurak egoten dira. Tira normala ere bada, imaginazazu guztiok autoz etorriko bagina, edo urbano normaletan. Kaosa izango litzateke. Eta gainera horrela ez dago edateko trabarik. Gaur badakizu, ezin gara pasatu. Horixe, esan dio aiorak Pauli, ondoko eserlekuan daukan Telmo ganantz keinu bat eginez. Umea autobuseko leiotik ari da begira, paisaian murgilduta. Primeran ibiliko gara festivalean, txapeldun? Hori bota du algaraka Paulek, 4 urteko Telmo semearengana eskua luzatu eta hile orail sarria arrotzen dion bitartean. Izeba izaskun, han egongo den galdetu du txikiak, burua gurasoengana bueltatuta. Bai, Laztana, gero elkartuko gara berarekin. Agian antxe egongo daia da. Izaskun, duda egiten dut. Lehengo taldeak ez dira interesgarriak ala? Izaskunentzat ez dut uste. Bera Cat Powerrengatik doa batez ere, zu bezala. Noala beste talde batzuk ikusterare. Bai, zeintzuk? Belako adibidez. Belako? Bai, kanta pare bat aditu ditut eta gustatzen zaizkit. Dena den gu berandu helduko gara. Ez dut bat ere gustoko lehenengo taldea galtzea. Zeintzu dira hasierakoak? Charlie eta The Colors eta Muskulo. Ordu berean jotzen dute, bi eszenatoki ezberdinetan. Baina ozta iritsiko gara bigarren txandara, siestara, tira. Perlak eta siesta hoiek ere batera jotzen dute, baina niri siesta gehiago interesatzen zait. Bueno, hoiek ez ditu inork ezagutzen. Berdin dio, ze batzuetan festivaleko gauzarik onena talde berrien aurkikuntzak dira. Gainera, badakit perlak zein diren, aurrekoan Andoaingo gaztetxean ikusi nituen. Eta besteen bideoak YouTubeen ikusten egon naiz egun hauetan. Ikerketa egin duzu? Bai, horregatik ez dut gustuko berandu ibiltzea kontzertuetan. Ez dut uste nire erruagatik atzeratu garenik. Eske, oraindik ez dakit zergatik ezin izan dugun umea zure gurasoekin utzi. Joder, Paul, hitz egin dugu honetaz. Nire guraso ez nahiko abusatzen dugu egunero. Gau bakar bat zen. Zureak ordea ez daude sekula alakotarako prest. Ondo dakizu, Benidorren daudela oraindik eta ez direla itzuliko, ez datorren... Bai, hala ere. Gainera badakizu, gure aitari umeak... Ikusten? Berdin dio. Zeu ere gera zintezkeen etxean aurtengoagatik. Bai zera. Urtero etorri naiz festival honetara, tradizio bada jadanik. Gainera, agian badok webunekoek kontzertuaren kronika eskatuko didate eta... Jakina. Autobusa iritsi da sarrerara. Jendea mantsoa hasi da jaisten. Paulek eskua eman dio mutikoari eta presa askorik gabe, metalezko segurtasun esiek marraztutako sigisagan zehar barneratu dira. Begira, Paul, labirinto bat, esan dio aitak semeari handik pasatzean. Antolakuntzako lehiatiletara hurbildu dira azkenik,
Aioraren tiketa orkestera eta eskumuturrekoagatik aldatzera. Paulek, badauka berea, aurreko egunean ere joan zelako festivalera, lankide batzuekin baina. Telmorentzat, kasko isolatzaileak eskuratu dituzte oro bat momentu horretan. Eszenatoki urrunetatik lehen kontzertuen zarata beristezina iristen da haiengana. Zer da eskumurtirreko txiparen kontu hau? Edariak eta janaria ordaintzeko erabili behar den matraka bat. Antolakuntzak dituen postuetan kargatu behar da eta honela tabernetan ez da eskudirurik erabili behar. Hau alferkeria. Bueno, nik oraindik badauzkat sos batzuk nirean atzokoak. Konponduko gara ez arduratu. Sartu baino lehenago, eguzkitako krema jarri beharko genioke Telmori. Zu daukazu ezta? Gehiago, etxetik atera horretik ipini dugu eta... Nik nahiago dut ziurtatzen badugu. Unetxo bat besterik ez da. Berandu helduko gara. Makurtu, umea krema ondo lerdatu, eta ezker besoan rotulkiz idatzi dioten telefono zenbakia ondo ikusten dela konprobatu ondoren, badakizu zer egin behar duzun, amatxo edo aitatxo ikusten ez badituzu, ezta? Atetara iritsi dira. Eta zaindariek motxilak eta irekitzeko eskatu diete. Seguratetako batek, urez beteriko elefante formako botillatxo bat eta sagara bat atera eta erakutsi dizkie, hauxe esanez. Hau ezin dezue barruan sartu. Mesedez, umearentzat data. Zaindaria pareko bere kidearen gana jiratu eta besteak besaburuak altxatu ditu. Azkenean guztia pasatzen utzi die, keinu lehor batekin. Ze kabroiak. Festivalena, janarekin eta datokoarekin negozio zikina da. Bai, horixe. Telmo, bere kaskoekin doa, pospozik, noizean behin kenduz eta ipiniz, hoiek jantzita zein gutxi entzuten duen probatzeko. Gurasoek azaldu diote hobe dela denbora guztien eramatea, hor barruan zarata handia dagoelako. Siesta jotzen ari den eszenatoki txikira hurbildu dira. Ez dago jende asko bertan, baina ez dute kuadrillako inori ikusi. Telmo, arranpalo geratu da, hangoian, horren eszenatoki altuan, frenetikoki mugitzen ari diren musikariei begira. Agian beste eszenatokian egongo dira. Uste dutara joango naizela. Begiratu duzu WhatsAppean zer dioten? Bai, ematen du hantxe daudela, agian ez guztiak. Jo, baina ni kontzertu hau entzun nahi nuke. Perlak duela gutxi ikusi nituen eta... Banik nahiago perlak. Zarata hau ezai sobera gustatzen ari. Euskaldunak dira, ez da? Bale. Ze, umea zurekin eramango duzu? Galdera bera egin ezakenik. Umearekin geratuko zara, majo? Bueno, lasai, ez jarri horrela emakumea. Pauli, iruditzen zaio, batzuetan botatzen dizkion puntadengatik, neska lagunak uste duela umea ez duela nahikoa zaintzen. Eta bere buruari errepikatzen dion bezala, ez da inolaz ere horrela. Ezingo luke jasan ezer gertatuko ez balitzaio. Nahiago luke haren lekuan egon eta beharrezkoa litzateken guztia sufritu, Telmori ezer txarri gertatzea baino. Azkenean, hirurok elkarrekin igo dituzte beste eszenatokira daramaten eskailerak. Siestaren kontzertua atzean utzirik. Jende gehiago dago bertan, baina ez dute arazorik izan lagunak topatzeko, holtzaren ezkerraldean. Musuak, besarkadak, zapladak, zenbat hasi den Telmo. Umea asko poztu da Izaskun ikusteanz bere gezurretako izeba. Izaskun, umea azkeneko lerroetara eraman eta gauza galdetzen hasi zaio ohi duen moduan. Paul eta Jora aurrean geratu dira, pasadieten katxiari lehenengo traboak lapurtzen, perlak taldea entzun bitartean. Kaleratera da mutiko gaztetxua, amaika zoin gabe. Ene arraro begiratzen diote baitara ma gona
Lagunak, kontzertuko kantak entzun bitartean elkarrekin hitz egiten ari dira etengabe. Oso dekiur, ez da? Hasierako dekiur diot. Nik beste kanta batzuetan Joy Divisionen antza gehiago dutela esango niken, gehitu du Patxik, kuadrillako beste batek. Bigarren gitarrista ezagutuko duk, esku hartu du Paulek. Miren arbaizaduk, Napoka hiriakoa. Uste dia duela gutxi batu zaiela. Horra gure asko jakina indarbetean, wow, hori esaterekin batera, Charlik estu heldu sorbadatik Paul eta astindu batzuk eman dizkio. Eta jarraitu du, eta zai eiz horrela begiratzen, zuzendu zaio tupustean Paul askatuta, publiko artean burua etengabe giratzen ari den tipa bati. Emakumeak atza eramandu ahora eta isiltasuna eskatu die kuadrillakoei. Charlie harengana giratu eta zera bota dio. Zer? Zer esan nahi duen horrekin? Ez zaretela isiltzen, oso zen ari zaretela. Gu kontzertua entzutera etorri gara. Ara bestea. Ik bezala ordaindu dinagu sarrera. Beraz, nahi haina hitz egin dugu eskubidea zeukan hau. Nazkatu arte, potroetatik ateratzen bazaigu berriro ere Charlik. Nazkante alakoa. Emakumea, purrustaka, aurreneko lerroetara erretiratu da. Nereak, kuadrillako beste batek, pixka bat pasatu direla aurpegiratu die, baina hala ere, taldetxoa antzera aritu da kontzertu osoan, katxiak hornitzeko barrarako, txandakako bidaiak alde batera utzita. Horietako batean, barran zeudela, edalantzi berrera bilgarriak betetzen, bota dio Charlik Pauli. Zuek dauzkazue potroak, ume gaixoa festivalea ekartzea ere. Tira, gero eta jende gehiagok egiten dik. Primavera Sounden, Paul. Kaskoekin etzego karazorik, probatu ditiat eta ez duk dezibelio erdia ere sartzen. Zintzuan aitona amonen etxean gelatu bada. Gaurkoan ez. Jorak arduratzea zeukan orduan. Berak ere badaukala festivalea etortzeko eskubidea. Gainera Cat Poweren zalea duk, badakik ezin nioan hori egin. Orduan zer? Batzuetan sakrifizioak egin behar direla. Claro, ikumerik ez daukanez, ez dago gogorik ere. Eutxi, mi horri zuloan orduan. Ezingo zarete oso berandura arte gelditu edo zein modutan ere. Telmok kemen handia zeukak. Eta gaina hoixe duk festival honen abantaia. Jolasparkea irekia du, mendi Errusiar eta guzti. Jolasparkea eta izeba izaskun, haze muturra zuena. Tira. Itxaron, ordaindu dut jada. Neri tokatzen zitzaidan, ezta? Eta barra atzeko zerbitzariaren gana itzuli da. Ibeti berdin, Paul. Gauzak bi aldiz egin behar horrekin. Bai, ordaindu duk jada. Nire begitxoekin ikusi diat. Ale, guazen. Lagun artera itzuli direnerako Perlaken kontzertua amaituta dago kasik. Zer zaukanago orain? Neuman, ezen autoki nagusian. Ideiarik, ez zeintzuk diren. Joango gara, begiratu bat ematera? Bueno, ni Telmorekin geratuko naiz ondo bare dirizu zue. Esan du Paulek, ekintza heroiko bat egiten ariko balitz bezala. Eta Izaskunen eskutik datorren mutikoari ukabilkada lehun bat eman dio bularraldean. Joango era mendi Errusiarrera? Edo benetako laberintu batera? Umeak irribarre egin du eta baiezkoa buruarekin. Ez pentsa, Paul, honengatik bere ardura hartuko dudanik Cat Poweren kontzertu bitartean, Izaskunek ere uko egin dio umea sarduratzeari, bera ere Cat Poweren fana dela argudiatuta. Ez nuen horregatik proposatzen. Eraman sagarra gozea duenerako. Eta Jorak, bere poltsatik aterata, fruta eta ur botillatxoa pasatu dizkio Pauli. Atrakzioen artean galdu dira Paul eta Telmo, eszenatoki nagusiko jartzun apalak entzuten dituztela. Hoi bezala, gizonari zaila suertatu zaio umearekin bakarka egotea. Mutiko isila da,
lotxatia, aktiboa baina neurrian, onbera. Une batetik aurrera aitak ez dakiz ere esan zer kontatu eta Telmok ez dio sobera laguntzen. Baina ez da bereziki zail jartzen ere, hain da aiurri honekoa. Gogoa dauka pixka bat az dadin, berarekin Marveleko superheroien komikiak eta zientzia fikziozko filmak konpartitu izateko. Elkarrizketa interesgarriak izateko behingoz. Pixka bat maldangora egiten ari zaio fase hau. Eta Aiorak bigarrena ekarri nahi du, berandutzen ari zaiela esan dio behin baino gehiagotan azken aldion. Berak ez du halakorik uste. Kuadrillako lehenak izan gera eta bakarrak oraingoz. Azukrezko kotoia erosi dio, baina ez dirudi Telmori gehiegi gustatu zaionik. Eta Paulek jan beharko du. Mutikoak sagarra nahiago. Ez zaio bat ere inporta. Ohartu da aspaldi ez zuela kotoia dastatzen, nera bezarotik akaso, eta bazuela gogoa. Ohartzen da finean, ez diola Telmori erosi, bere buruari baizik. Eta mendi errusiarrera ere igoko direla, berak horretarako gogo itzela duelako, ez Telmok alako gauzekiko zaletasuna agertu duelako sekula. Prez mendi errusiarreko zure aurreneko bideirako, Telmo? Ikusiko duzu ze ondo pasatuko dugun. Tamalez, umea gutxieneko adinera ez dela iristen azaldu dio arduradunak, eta igo gabe geratu dira. Ibai misteriotxura joan dira orduan, tunelpeko ubide bihurgunetxu eta estu batetik doazen txalupetara. Horretara ere, hamarkadak dira ez dela igo. Gurasoekin etorriko zen azkeneko aldiz umetan. Gogoratzen duena baino laburragoa eta gatzgabeagoa iruditu zaio ibilbidea. Atrakzioa utzia dago, zikin xamarra. Telmori asko gustatu zaio ordea. Zelako kokodriloa ez da? Telmok baietz dio buruarekin, irribarre zabala hoan. Aitak realistago eta beldurgarriago gogoratzen zuen arrizko kokodrilo hura. Ondo pentsatuta eskaiolazkoa izan behar duela ebatzi du. Orain labirintora eramango zaitu, Telmo, presta zaitez. Ara bideratzen diren bitartean, 2 mezu jaso ditu WhatsAppean. Bat Aiorarena, umea zer moduz dagoen galdezka. Primeran, erantzun dio, emotikono irribarretxu batzuekin batera. Eta beste mezua, nerearena da, ea non dagoen. Labirintorako bidean, erantzun dio berehala. Labirinto aurreko terrazan juntatu dira 3. Nereak berriro agurtu du Telmo, haurtzaroan berez duena baino interes handiagoa itxuratuz. Ze, gurekin sartuko zara gero labirintora? Bai, zergatik ez. Konpainia pixka bat beharko zenuela pentsatu dut. Eta hau ere karri nahi nizun. Katxi erdi betea pasatu dio Pauli. Eskertuta dago. Paulek trago bat eman dio katxiko garagardo epelari. Balkoian bermatu dira eta Telmori sakelako utzi dio jolas batekin aritzeko. Harrigarria da ze ondo moldatzen den teknologiarekin duen adinerako. Mutikoa lurrean eseri da, eien ondoan txintxo. Badaukat beste zerbait ere behar izan ezkero. Zer, espida ala farla. Galdetzea ere, gure adinarekin. Ze, nori agindu diozue enbajada, patxiri, seguru. Bai, betik esatzen da, bizkarroi batzuk garela. Besteok ez ditugu saltzaileak ezagutzen, ordea. Saiatzen ez garelako, hori dio bintzat patxik. Gizajoa. Bueno, agian gero, baleske, umearekin... Non zeundeten? Horbean bertan, Izaroren kontzertuan. Begira, antxe daude ikusten dituzu? Kuadrillakoak orotu dira goitik saludatu dituztela eta agurra itzuli diete. Bueno, ez du itxura txarrik Izaro horrenak. Niri ez dit gauza handiegirik komunikatzen. Zer, ingeles eskantatzen duelako? Zer esan nahi duzu? Egon zen polemikatxoagatik diozu. Ez zituelako kanta guztiak euskaraz abesten. Ez da horregatik. Bigunegia iruditzen zait bere estiloa, besterik gabe. Seguru? Twitterren zuk ere ederrak bota zenituen haren kontra, asunto hura atera zenean.
Noizti daukazuzuk Twitterra? Ez daukat. Eta orduan zer egiten duzu nire kontuan sartzen, Paul? Kuskusero bazara? Boior xume bat besterik ez. Tio, Nahi zurean bakarrik sartzen, Badakizu, espektakuloaren gizarteak horretara bultzatzen gaitu eta... Baina ez dezagun gaia desbideratu. Benetan iruditzen zaizu gaizki zarok ingelesez kantatzea, eta belakoz gauza bera pentsatuko duzu. bai, ez dio zentzurik ikusten. Zu ordea, kuadriako guztiak bezala, ingelesez kantatzen duen batengatik etorri zera festivalera, Cat Powerrengatik. Ez da pixka bat kontraesankorra? Zerukusirik ez. Noski gustatzen zaidala Cat Power, baina ez dut ulertzen zergatik ari diren ingelesez euskara eskura daukatenean. Bere hizkuntza propioa, hobeki hemenderatzen dutena. Izan ere, penagarri egiten dute ingelesez. Niri ez zait iruditzen izarok horren gaizki egiten duenik. Zure musika gustuak, Paul, en fin. Karelean bermatuta, bera begira jarraitzen dute kontzertu aldera. Musika iristen zaie, baina ez oso garden. Kuadrillakoak handira oraindik, multzotxo batean. Nereak berriro pasatu dio katxia. Garagardoa nazkagarri dago. Baina Paulek beste trago bat eman dio. Auzoetako festetako lehenengo katxiei eta zoroitu da. Eskuartean duena bezain iguingarriak. 15 edo 16 urte zituztenean. Nerea, bere lehenengo neskalaguna zenean. Eta bera, Paul, nerearen lehenengo mutil laguna. Orain ez luke semerik izango, pentsatzen du. Nerearekin jarraitu izan balu. Nerea ez da bat ere umezalea, hori ematen du aditzera behintzat. Edo nola ere, aro hoietako harremanek ez dute sekula irauten. Izan ere, naiz eta bizitza osoan kuadrillatik ezagutu, nerea bezala, aiorarekin etzen irteten hasi karrera amaitu eta desentera arte. Hori bai, ondoren nahiko berehala etorri zen Telmo. Eta zer, nobiorik edo azken aldi honetan? Zuere bai, Paul. Ni ere zer. Zergatik hemen bar duzuet denek alamena kontu berarekin? Bakarrik ezin da ondo bizi ala? Emakume bat, bakarrik, hain da sinestezina? Galdera bat besterik etzen, ez dut uste hainbesteako denik. Kokote gaino nago alako galderez, joder. Barkatu, nere. Ez nere, ez hostia, Paul. Batzuetan iruditzen zait ez garela institututik atera. Hain gara denok infantilak. Begira festival honi, jolas parke batean, metafora bat bailitzan. 30 urteko andre gizonak jo eta zu autotxokeetan edo punteria egiten feriako karabinekin. Gizarte gero eta infantilizatuago batean bizi gara, urtzaindegiko kapitalismo batean. Bota du bere txapa unibertsitateko irakasleak. Ez da txantxa bat, Paul? Badara mat denbora bat honretan pentsatzen. Paper baterako, badakizu. Aurrekoan, azkena festivalerare joan nintzen lagun batzuekin, eta inpresio bera hartu nuen. Nagusientzako zirko batera joan ginela. Ondo pentsatuta hark ere jolasparke baten itxura guztia zeukan. Agian honek baino gehiago, distiratsuago zegoelako, ez dakit ulertzen didazun. Tira, hain dago, zaharkitua eta ondatua, parke puta hau ez baitakit, ze puntutaraino betetzen dituen ondo sistemaren xedeak ere. Bide batez, agian unea da labirintora bisitaldi bat egiteko, ez da? Zer iruditzen zaizu, Telmo? Baina Telmo ez dago azkeneko aldiz begiratu duenean zegoen lekuan, haiengandik metro gutxira, terrazako karelean kontra eserrita, sakelakoa eskuetan. Egon beharko zukeen lekuan, kasko isolatzaile gorriak daude, eta ondoan laster hartuko diren bezala, Paulen sakelakoa. Telmo, nun zaude? Telmo? Joder. Paulek arnasi gabe geratzen dela sentitu dune batez. Edo zer gauza gertatu izan zaio, edo nork eraman izan du. Nereak inguruan dabilen jendea gelditzen du. Ikusi duzuen mutiko bat, 4 urtekoa, ile horia, tamaina honetakoa, kamiseta berde bat zeraman. Berdea zen ez da, Paul. Bai. Jendeak ez daki ezer, ez du ezer ikusi. Telmo! Agian labirintora joan da bera bakarrik. Lehen erakutsi diot non zegoen. Ba horixe, begira dezagun bertan. Ateraino joan dira, lehiatilateko tiket saltzaileari galdetu diote. Halako mutikorik ez duela ikusi, erantzun die.
Zerbait bururatu zaio Pauli. Txikia da, akaso zu hartu gabe pasatu da. Zaindariak baina ez du uste. Festival egunean oso jende gutxi sartzen dela labirintoan. Mendi errusiarrean ordea tope dabiltzala. Saltzaia derrepentean isildu da Paulen begiradak gelatuta. Eta esan die, begiratu nahi badute sartzeko ez daukala bat ere arazorik. Deituko diogu Aiorari, agian beraren gana joan da. Oraindik ez. Gainera begira WhatsAppa, Izaroren kontzertua amaitu dela eta badoa zela eszenatoki nagusira, Cat Powerrenera. Umea haiekin egongo balitz esango zidan. Labirintoan sartu dira. Bizkor zeharkatu dute. Telmori dei eginez etengabe. Arduradunak esan bezala ez dago inor barruan. Ñiminoa iruditu zaie. Beldurra eragin behar zuten panpinak saretuta eta hautsez beteta. Eta berehala ebazten dute ibilbidea, txikitatik grabatuta eraman balute bezala. Bide itxuak saiestu, eta lehenengoan asmatu dute zein den biribilgune handira eramaten duen atea. Berehala iritsi dira amaierara, txirristren gelara. Handago, haiei itxaroten, atrakzioen arduraduna, kezka aurpegiarekin. Walkitalki bat erakutsi die, ea deituko dien festivaleko segurtasunekoei. Ziur dagoela berehala aurkituko dutela. Agian, zaintzapean daukatela honezkero. Honena hori izango da, Paul. Baietz erantzun die Paulek, trantze batetik ateratzeko zailtasunak izango balitu bezala. Eta nik Aiorari ere deituko nioke. Nahiago duzunik egitea? Telmo aurkituko dugu, lasai egon, Paul. Kanpora irten dira hirurak. Ez du oraindik ilundu. Eguzkiaren sarrera, mendi gain hartatik, ederra izango dela ematen du. Eszenatoki nagusitik, Cat Powerren kontzertuaren doinua iristen zaie, oso ahul. Bietako inork, ez Paulek ez da nereak ere, ez dute ezagutu zein kanta ari den jotzen. Telmoren kasko isolatzaileak eskuan daramatzala hartu da Paul. Nereari eman dizkio. Nahiago luke Telmoren lekuan egon pentsatu du, eta beharrezkoa litzateken guztia sufritu, ari ezertxo ere gertatzea baino. Pentsamenduaren indarsoiaz nahiko luke trukatu, eta ura dagoen lekuan agertu, eta Telmo ordea hemen nerearen ondoan, Star Trekeko telegarraioa erabili balu bezala. Eta alaxe gertatu da, une batez behintzat. Hasieran ez du jakin non dagoen iluntasunagatik. Gero, mugimendua nabaritu du, kolpeak, jauzi moduko batzuk. Etzanda dago material artifizial batez, plastikoz, estalitako gainazal simurtsu baten gainean. Espazioa estua da oso. Hankak tolestuta dauzka eta bere eskuek berehala jotzen dute, burutik zentimetro batzuetara, metalezko estalki baten kontra. Distira gorri batek argitzen du, noizean behin espazioa oso ahulki bada ere. Paulek nahikoa film ikusi du, ohartzeko auto baten maletategian dagoela giltzapetuta. Esango luke maldan bera doala momentu honetan. Mugimenduak kutsaren hormetako baterantz bultzatzen duelako, distiraren iturburutik hots, autoaren atzeko argiak kokatuta bide dauden aldetik urrunduz. Poltsiko aztatu du, sakelakoa gainean daraman ikusteko, baina ez dago. Izerditan dagoela sentitu du. Non ote daude? Kanpotik heltzen zaizkion zarata ilunek ez diote ezer iradokitzen. Estalkia bultzatzen du eskuekin, baina ez du ezer lortzen. Gero, hankekin kolpatzen saiatzen da, baina ez dauka angelu nahikorik indar egiteko. Handik minutu batera, berriro ukitzen du poltsikoa, telefonoa hor dagoen konprobatzeko. Eta ez da hala.
to be the greatest. No wind or waterfall could stop me. And then came the rush of the flood. Stars at night turned deep to dust, melt me down into big black armor. Leave no trace of grace, just in your honor. Lower me down to Capri South, making wash, spacing down for the lead. And the dregs of my bed I've been sleeping. Lower me down on me and secure the grounds for the later parade. Once I wanted to be the greatest, to feast of solid rock, with the brains that could explain any feeling. Lower me down beneath and secure the grounds for the lead and the dregs of my bed I've been sleeping for the later parade. Once I wanted to be the greatest. No wind or waterfall could stop me. And then came the rush of the flood. Stars at night turned deep to dust. Bueno, hau izan da lehenengo partea, orain arte egin duguna. Hori, da nere azkeneko liburuko ipuina engainua dako ipuin bat, festivalean deitzen dena, irakurri dizuguna, eta bueno, ni proposatu nion Mireni, ez, hori, ez, hori, elkarrekin egitea, eta, bueno, berak pixkat proposatu zituen ze bersio egin nahi zituen, hor kuadernilloan, jarri dudana, ze niri biti iruditzen zait, bueno, gaizki irakurtzen baldin badu behintzat izan dezatela kuadernilloa jarraitzeko, ez? Atzekaldean daukazue pixkat programa, ze kanta jo dituen, eta ez Montoya, eta Perlak, eta azkenekoa ikusi duzuen, entzun duzuen bezala Cat Powerrena. Eta orduan bigarren parterako motzagoa izango dena, diot, eta norbaitek ies egiteko aldin badauka, aukera badauka momentu honetan ere. Pixka bat kontrara jokatzea erabaki genuen, ez? Hau da, hemen ipuina ja idatzita zegoen eta Mirenek egin zituen bere ekarpenak, ze soinu sartu, ze kanta jo eta bar, eta orduan buratu zitzaidan beste interbentzio mota bat egin nezakela eta beste batzutan egin izan dudan bezala, adibidez nire bideodiskografiak diskoan, bere azkeneko diskoa, Maiz taldearen, Maiz taldeko frontwomana da, ez? Lautada, pasaren urtean ere argitaratu gintzena gutxi gora bera, nire liburuarekin batera, garai bertsuan, eta pasaren urteko disko honenetariko badena, esate dizuet den bezala.
Gaur ez dago salgai, ez da hemen salgai egongo, baina Bandcampetik jetxi dezakezue ondo ordainduta. Orduan horretan inspiratuta idatzi dut ipuin berri bat, argitaratu gabea hemen aurkeztuko dizuedana. Eta hori, deitzen dena desamodioak iraganaren impugnazioa dakar. Eta esan bezala, Maizen lautada diskoan oinarritutako handik inspiratutako ipuin bada. Desamodioak iraganaren impugnazioa dakar. Ia lehenengo unetik ezagutu du, esaldiak gehiegi luzatzen dituenean tartekatzen hasten den inflexio aldrebes hoiengatik, eta errea oskatzeko bere forma bereziagatik. Ez dena zehazki erremerreena, baina hurbiltzen zaiona. Hasierako agurren ostean, azalpenetan korapilatu da, konpainia saldatu nahi duela kontatu dio xehetasun gehiagiz, eta horregatik errekonozitu du. Luze hitz egin diolako, eta sorpresa kare luzeago aritzeko aukera eman dio gainera. Maitek ez duelako alakoetan ohiduen bezala, berehala moztu bere solaskidearen jarioa. Jarraitzen utzi dio, gertatzen ari zaienaren posibilidadeak matematikoki zenbatekoak izan litezken kalkulatu bitartean. Infinitesimalak, pentsatu du. Bueno, oso txikiak. Edo tira, agian ez horren txikiak ere, azken finean euskeraz hitz egiten duen norbait eskatu du, eta ez dira inbeste zerbitzua hizkuntza horretan galde egiten diotenak gas konpainiari, eta are gutxiago enpresako call centerreko langileen artean zerbitzu hori eman ohi dutenak Maitek bezala. Ados, agian aukerak uste baino gehiago dira, baina ere kasualidade handiegia da. Beste txanda batean deitu zezakeen. Euskaraz aritzen den beste langiletako edozeini pasa ziezaioketen deia. Naiz eta Maitek uste duen bere lankideek, ala obiziek, nola belarri prestek, berari pasatzen dizkiotela euskarazko dei guztiak, sistematikoki ainaritzen dira trageski. Konformea, aukera asko zeuden. Baina besteak, maiuskulaz, erabaki zezakeen gestioa gaztelaniaz egitea ere. Edo bera ez dagoen txandan deitzea, edo gas konpainiaz ez aldatzea. Kasualidade handiegia izaten jarraitzen du. Halako batean, bestea, maiuskulaz, gehiegi hitz egiten ari dela erabakita, eta baita aria ere pixka bat galduta daukalako momentu batez gelditzeko eskatu dio. Barkatu. Zarata pixka bat dago linean eta ez dut ondo entzun amaieran esan didazuna. Kontatu ahal izango zenidake mesedez zein den zure deiaren zergaitia, alik eta modu laburrenean aldela. Naita aritu da itzulinguruetan. Maite normalean askoz ere sikuagoa eta eraginkorragoa izaten da, harira joaten diren telefonista hoietakoa. Baina oraingoan besteak bere ahotsa ezagutzea nahi du. Ura ere jabetzea gertatzen ari zaien mirari txikiaz, edo karmaren jokaldi makurraz. Silabak tenkatu ere egin ditu, norekin ari den ohartu dadin bestea maiuskulaz. Maite konturatu bada, ala beharrez konturatu beharko da linearen beste muturretik bestea ere. Baina besteak maiuskulaz ez du horren imintziorik egin, eta berriro ekin dio hasieratik, ez aurrekoan baino bertsio askoz ere kondentsatuagoan. Haren orain arteko gas konpainiaren hurrengo fakturaren beldur zirela etxean, azken hilabetetako kontsumoa zehaztu dio, kilobat ordu, gigajoule, metro kubo eta eurotan neurtuta. Adiskide batzuek gomendatu zietela azken errekurtsoko tarifadun enpresa batera pasatzea, adiskide horien izena bizen guztiak aletu dizkio, eta aldaketa hori egiteko deitu duela horixe delako adiskide haietako gehienek hautatu zuten konpainia. Gutxiengo batek, beste bat nahiago izan zuen arren, eta hori ere aipatu du alaber. Maitek ezin du sinistu. Besteak, maiuskulaz, ez du oraindik ere errekonozitzen. Ez du ez da arrastorik eren horekin ari den hitz egiten. Maiterekin, hots. Bestearekin, bizitza 5 urte luzez konpartitu zuen emakumearekin. Egia da, ia 2 hamarkada pasatu direla arrezkero,
Eta azken hilabeteak elkarrekin infernu bat suertatu zirela. Haiena etzela bat ere banaketa baketsua izan. Baina ez da posible bere ahotsa astu izana. Ahotsa, musikaren antzera, gure burmuinaren konexio sakonenetara bizkorren iristen den gailu hori. Maite gogoratu du besteak, maiuskulas, horretaz gastigatu zuela. Apurtzen bazuten, etzela haien artean ezer geratuko. Ez zuela sinisten, adiskideak izaten jarraituko dugu moduko adostasunetan. Ark kito egiten zuenean, kito egiten zuela, eta kito. Eta egia da, Euskal Herria txikia izan da ere, urteak eta urteak zeramatzatela elkarren berri izan gabe. Eta Maitek berak ez zuela bestea maiuskulaz bilatzeko inolako aleginik egin. Ez baitu harenganako sentimendu berezirik gordetzen. Izan ere, bestea deitzen zion, maiuskulaz eta komatxo artean, bere buruarekin ari zenean, eta baita iraganeko maitasun istorio hura bere adiskideren batekiko konfidentziaren batean agertzen zenean ere, ironia ez gutxiz gehienetan. Baina harreman hartako bizipen honez ere gogoratzen da, eta zer esanik ez, bestearen ahotsaz. Ez dio uko egin nahi horri guztiari, eta amorratzen hasia da besteak maiuskulaz erakusten duen errekonozimendu faltaz. Une batez Maitek erabaki du esango diola zein den. Baina egoskor, ideia alde batera utzi eta berriro eten dio fakturen, zenbakien, kontagailuen eta ingurusko xehetasunen kontakizon guztia. Eta atzera hitz egin dio, ez tarria lehundu ondoren, oskera alik eta gehien gaztetzeko alegin agian utxalean. Dena dela, konpainia saldatzea komeni zaizun ala ez jakiteko, lehenengo zure kontsumoaren ebaluazio konparatibo bat egin beharko genuke. Zure etxean oso osberak ez bazarete, are hotza gustatzen bazaizue, badagaulako jendea hotza gustuko duena ondo dakizunez, agian ez zaizue hainbeste komeni tarifa berriera pasatzea, ez hemen ez da beste konpainia batean ere. Maitek badaki profesionaltasun eza erakusten ari dela ikaragarri. Ez bakarrik lan egiten duen gas konpainiarekiko kontratu berri baten aukera zalantzan jartze utxagatik, enpresaren eskuliburu guztien aurka doan zerbait. Baizik eta nahiko trakeski, hotzarena aipatzean kontu pertsonal bat lerratu duelako elkarrizketan, bestearen memoria, berpiztea helburu. Izan ere, erlazioak iraun bitarteko 5 urte haietan zehar, lautadako etxetxo batean pasatu zituzten lehenengo 3. Adiskide batek, etxea zaintzaren trukean, ia musutruk alokatu zien etxe hura. Hoiek izan ziren beren harremanaren garairik onenak, oposiziotarako ikasten eta ordezkapenak tartekatzen ibili bitartean hantxe bizi izan zituztenak. Dutxateik ateratzen zen urtsirristamea luju bat iruditzen zitzaien garaia, eta etxe barruan, bataren azpian, jertxe lodi bat edo are 2 eraman behar zituztenetakoa. Hain zen estua zeukaten butanozko berogailu bakarraren eragin erradioa. Baina haiei ez zitzaien ajola. Hotza gustatzen zitzaiela erabaki zutelako. Musu hotzek haien pasioa areagotzen zutelako. Hotzak elkarrekin edredoiaren azpian egoteko uneak biderkatzen zituen bezalaxe. Ura izan baitzen, urte haietako haien ikurra, hotza. Hotzaren eta pasioaren arteko lotura antitetiko eta biak ziren irakurle porrokatuak kasik literario hura. Hiriku pixu batera aldatu zirenean, ies egin zien pasioa, edo hori zen behintzat, Maitek zerabilen interpretazioa, bien arteko austura sausnartzean, edo hobet esan da teorizatzen zuenean. Bideoak irratiaren irzarra lez, berogailu zentralak hil zuela haien maitasuna. Hotzaren, izotzaren izakiak eta maitaleak zirelako, betiko, dena maiuskulaz. Bai, Maitek arrandia sentimentalarako joera dauka batzuetan. Baina besteak maiuskulaz, bere erre bitxi horiek ahoskatuz eta mendeko esaldietan ezinbesteko dituen ohiko inflexioak eginez, Maiteren idadokizunari muzin egin, eta ezezko eman dio, barrizia. Ea nola bururatzen zaion, hotza gustatzea,
inori ez zaiola hotza gustatzen. Izan ere, bera eta bere senarra eta seme-alabak justu alderantziz, oso oskilak direla. Erruz erabiltzen dutela gasesko berogailuan neguan, eta baita udazkenean eta udaberrian ere, 20 gradutan jartzen dutela termostatua gutxienez. Horregatik hain zuzen daudela kezkatuta etor litezkeen fakturekin, aldaketa klimatikoa gora bera, hirian egiten duen hotzarekin ezin dela bizi. Maitek ezin du sinistu. Ez soilik bestea maiuskulaz, gizon batekin ezkondu izan azkenean. Hori ulerlezake. Ez du kasik ez da traizio konsideratzen. Zitekenaren barruan sartzen zen. Bizitzako norabide aukeren arteko bat gehiago zen azken batean. Eta ez dio apenas minik egin. Baina hotzarena, haien hotz ura astu izana, eta amu hori botata ere, besteak maiuskulaz maiteren ahotsa identifikatu gabe jarraitzea hori barka ezina iruditzen zaio. Horrela ezabatu aldaiteke iragan konpartitu bat, osorik, sustraitik, ez zaio besteari oroitzapen bat ere gelditzen, hori alda desamodioaren ordaina, iraganaren impugnazio oso eta erabatekoa. Duela gutxi, Angeler hori irakurri zizkion bertsolerro hauek. Gure maitasuna, konstante iraungo duena, zurea eta nirea historia denean ere. Eta Maitek, bere kuadernoan apuntatu zituen, egia sakon bat adierazten zutelakoan. Egia esan, etzen bereziki besteaz, maiuskulaz oroitu, orduko hartan, zerbait universalagoaz baizik. Baina orain iruditu zaio poemaren maxima ere esestatzen duela gertatutakoak. Besteak, maiuskulaz, tarte batez hitz egin jarraitu du, gaz konpainiako langilearen mututasun bitxiari jaramon egin gabe. Azkenean Maitek etxi eta galdera fatidikoa egin dio. Hornidura aldaketa gauzatzeko titularraren izena-bizenak, helbidea, kontratuaren kontu zenbakia eta importantena KUPS kodea osorik beharko nituzke. Aurrean duzu zure oraingo konpainiaren azken faktura? Baietz esan dio besteak maiuskulaz, eta datuak aletuz doan bitartean bestea izateari utzi dio. Izena-bizenak ez direlako inondik ere bestearenak maiuskulaz. Eta hotsa, oraino hartzen da, oso antzekoa bai, baina ez da zehazki berbera. Ñabardura ezberdin bat du timbrean, oso atzean, sabaikarietan batez ere, eta Maitek guztia txukun-txukun ordenagailuan tekleatzen duen bitartean, ez daki arindua sentitu behar duen, ala larritasuna, baina tekleatzen jarraitu du, oso modu profesionalean, eta tekleatzen, atzak bero sentitu arte, eta baita belarriak ere, entzungailu mikrofono dun horrek sekulako beroa ematen diolako. Gorroto du belarrietako bero hori, bertatik isurtzen zaizkion izerdi tantalodiak, baina nola egon daiteke beroa nahiago duen jendea, hotza askoz ere hobea denean, edozein ikuspuntutik begiratuta. Ezetasunari lurrik utzi gabe, gurasales bat egin dute. Ezetasunari lurrik hotzaren gozamena zer zen, ez genekien artean, zerua agertu zitzaigun, hemen zerua lauta da, lauta da.
zenidan haua. Hau guztiarekin usu lauta da, lauta da. Mila esker. Bueno, eskerrik asko, atzaldeon, lehen ez dut esan. Eta, bueno, hau da, bisik eskatzen ez badezue behintzat, hori, ekitaldiaren amaiera. Eskerrak eman nahi dizkiet noski Gutun Zuria jaialdiari, emanaldi hau egiten da gonbidatzeagatik, ore bada guretzat, eta baita alonbegiari ere, en fin, eta langile guztiei oso lan ona egin dutenak hau prestatzeko, eta hoixen, zuei etortzeagatik, alako beroarekin eta kanpoan asko zero hobeto egoteko aukera zeneukatenean, fin, gauza literario eta musikal hauek entzutera. Nahizue beste bat edo ez. Berdin zait, nekatuta baldin bazaudete, guzten dugu. Bai. Seguro? Bai. Motza, egingo dugu. Bale, orduan mikroipuin bat. Hau da nire aurreko liburukoa, nola izan garen gauza, gauzaren inguruko ipuin bat, gure gatazkaren ingurukoa, transmisioa deitzen dena, hor ekstra bezala sartu nuena liburu horretan. Transmisioa. Hasieran galderak harridura eragin zidan. Zergatik ez dizudan hartaz ezer kontatu? Esan nion errepikakor. Duda egin nuen une batez. Eta ametxek ematen duten ziurtasunaz, baztertu egin nuen burura etorri zitzaidan lehendabizikoarekin erantzutea, begibistakoenarekin, eta ziurrenik behar baino denbora gehiago hartu nuen aurrera jarraitzeko. Ez dakit seme, erantzi nuen bapatean ziur bainengoen ura nire semea zela, eta Aitor zuela izena. Edo nola ere nik denbora irabazi nahian jarraitzen nuen. Eta aurrera egin nuen, esanez, oroitzapen haietako batzuek min ematen didate oraindik. Baina egin nuena, horretaz ziur egon zaitezke, Euskal Herriagatik izan zen. Bere ala hartu nintzen haren begirada izoztuagatik, enintzela sinesgarria izan, gehiago alegindu beharko nuela. Ez dut uste ona denik iraganera inbeste begiratzea, aitzina jo behar dugu. Herri gisa, horixe sor dizuegu belaunaldi berriei. Ez zuen zirkinik egin. Arinago hasi nintzen hizketan, ia pentsatu gabe. Zer nahi dezu esatea, Aitor? Ez zinela jaio, ez zintudala kontzebitu ere egin bete beharrak, erakundeko militantziak, konpromisoak eragotzi zidalako, eta ondoren, kartzelan eman behar izan dituen denbora luzeak, bai, ondo dakit beste kide batzuek, baina ulertuko duzunez, ez zen aur bat mundura ekartzeko egoerarik onena. Eta izan batez, postu egin nintzen ura artikulatzeko gai izan nintzelako, zeren eta ametsen logikak berarekin baitakar jakina denez, ezinezko agerian jarri ondoren luze gabe esnatuko nintzela. Baina ez zen gertatu. Oraindik ez da gertatu. Une horretan Aitorrek, buruan erabilena asmatuz, honela esan zidan, txundituta utzi ninduen lasaitasunez. Benetan uste zenuen hau amets bat zela? Amaitu eta zure ohean esnatuko zarela? Euskal Herrian? Bizidunen munduan? Eta berehala gaineratu zuen.
Ez kezkatu hainbeste etorkizunaz, ama, denbora soberan izango duzu erantzuteko. Burnia orruak tolestu gori, galdutako bakoitzeko eskuat gebi, esku askok eraikitako eskua tori, behora bakoitzeko ate bat zabali. Sugeak gara da ez dugu aztu, hautxestatu, arrastaka zigizagan ez dugu aztu, lurra maite dugu, gorantz begiratu, gaina zer dugun ez dezagun aztu. Da zer behar dugu zorrotik esnatu sumisio, hiriak berriz loratzeko poltsa-hutsak, memoriaz gainezka ditugu, behin izan ziren zuge haiek garago, zugeak gara eta ez dugu aztu, Hotza nahi gaituzu eta guk azal aldatu, letaginak zoroztu, pozoia prest dugu, zugeak gara eta ez dugu aztu, zugeak gara eta ez dugu aztu. Askarrik asko. Eta, barkatu hau txagatik, katarroarekin nabil eta al izan dudana egin dut. Mila esker.